Arratsaldean guztioi. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditut. Eskerrak nire alderdiari, betidanik nire alderdia izan den Eusko Alderdi Jeltzaleari, urte luze honetan etengabeko konfidantza emateagatik eta bereziki azken egunotan mugagabeko laguntza eta babesa eskaintzeagatik. Esker sentikorrena azken urdutan bere animo zintzoak eman dizkidaten Amasatar eta Bellagunatar guztioi. Alkate baten ezaugarri nagusietako bat apaltasuna eta umiltasuna izan behar dela. Hitz egin bai, baina bereziki entzun. Entzun beti herritarrei, haien ordezkaritza besterik ez delako alkatetza, eta herriak duelako edonon eta arlo guztietan azken hitza. Eta aipatu bezala, beste sentimetun bat bizi dut, ardurarena, erantzunkizunarena, makalak ez direlako eskuartean ditugun erronkak, eta Amasa Villagunaren etorkizuna helburu erronka horiek modu egoki batean gainditu behar ditugulako denon artean. 2015ean, udal hauteskundeak irabazi ondoren EAJak konpromiso zuzen bat hartu zuen. Aurreko legealdian garatutako inposaketaren kultura ezabatu eta elkarrizketa eta akordioa ardatz nagusi zuen kultura politiko berria eraiki behar genuela. Konpromiso horren emaitza baikorrak begi bistan daude. Talde politiko guztiek osatzen dugu gobernu batzordea, eta zaborren kudeaketari buruz akordio baliotsu eta iraunkor bat lortu da. Nik gaur, Amasa Villagunako areto nagusi honetan, gizartearekin dugun itun hau berretsi nahi dut irmoki, akordioa eta negoziaketaz baliatuz egunez egun, inposaketa ez dela legealdi honetan udal politikaren tresna izango. Esan bezala, ez dira makala gure aurrean ditugun erronkak, baina guztien gainetik bat aipatuko nuke. Bakean eta giza eskubide guztien errespetuan oinarritzen den bizikidetza landu eta sendotu behar dugu. Ez naiz politikari profesionala, baina garbi dut helburu horiek lortzeko zeintzuk diren erabili beharreko tresnak. Hurbiltasuna eta lankidetza. Hurbiltasuna, jendearekin egon, sektore ezberdinekin. Udaletxearen ateak zabalik eduki eta egunero herriari tenperatura hartu. Lankidetza, Gipuzkoako eta Euskal erakundeekin eta batez ere udal langileekin, udal politikagintza zentzudun eta baitkor bat ahalbideratzeko beraiek direlako gure ondare nagusia. Hauek dira gaurko nire hitzak, hauek nire asmoak. Bihartik aurrera nire eguneroko jardunean aplikatuko ditudanak. Eskerrik asko guztioi, bihotz-bihotzez eta gora Amasa Villaguna. Herri egitasmo eta proiekturik gabe, etengabeko improvisazioa. Herri honen etorkizuna zintzoki lantzeko estrategiak, gabeziak eta ezgaitasun nabarmena ikusten aritu gara. Guk, EH oposizio eraikitzailea egingo genuela esan genuen duela urtebete, eta eraikitzailea izatea da, hau desastre bat izan dela onartzea ere. Eta desastre honek, herritarrak etengabe zigortu dituen. Herritarrekin lan egitea da gure estia, eta hor ez dugu erreparorik izango. Pertsonak erdigunean jarriko dituen politika sozial aurrerakoiak behar ditu Villagunak. Herri mugimendua eta Amasa eta Villaguna herri bizi egiten dituzten eragile eta elkarteak begirunez tratatuko dituen udal gobernu bat behar dugu. Eta ez oraingoa, etengabe zailtasunak jartzen dituena, herriko jaiabeak ere kolokan jarriz. Ekonomia herritarren mesedera jarriko duena, eta ez alkate izan aurretik poltsikoak betetzea helburu duena. EH Bilduk berriz diot, gure konpromisoei eutsiko diogu, herritarrekin eta herritarrentzat lanean aritzeko bai gaude, eta ateak zabalek. Nada más que decir que yo he votado para que tú fueras alcaldesa porque creo que lo vas a hacer bien, porque creo que vas a saber tomar las riendas de este ayuntamiento y porque sé que vas a trabajar a tope para lograrlo. Yo creo que no es momento de estar recordándonos los fallos ni los problemas, es momento de apoyarte.